seguiría allí como ellos, en Italia muerto de hambre. Arthur Millerrek idatzitako Panorama desde el puente antzezlana, Victoria Eugenia Antzokian oholtzaratuko da ostiralean, Javier Molinaren zuzendaritzapean. Berrogeita hamarreko hamarkadako Brooklyngo komunitate italo-amerikar bateko tentsio emozional eta sozialak aztertzen dituen tragedia modernoa da. Peio Edukizarrek bertsolaritza eta rap erritmoak batzen dituen musika saioa eskainiko du Itsasuko Goxoki gaztetxean. Berarekin batera, Mateo Zikuta eta Elgartok Ketura Operazioa albuma aurkeztuko dute. Hip-hoparen bitartez gizarte modernoaren irudiak erakusten dituen lana. Jenny Alvaradoren Izango balitz, baina ezpada, erakusketa formatu handiko margolanetan aurkezten da, artearen eta objektuaren bitartez sortzen diren harremanak azpimarratuz. Obrak bere ibilbide artistikoaren memoria eta ikuspegi bisuala jasotzen ditu, paisaiak, pertsonaiak eta testura desberdinak elkarlotuz. Durangoko Tontolapiko eguna apirilaren 3 ospatuko da. Durangoko hainbat espazio umorez eta animazioz beteko dituen jaialdia da. C. Benoit Sharp konpainiaren Les Eldo Biu ikuskizun poetikoarekin hasiko da. Ondoren, Durangoko Karrika antzerkitaldeak Park Indarrak 2 ikuskizuna eskainiko du. 2025ean estreinatu eta nazioarteko jaialdietan nabarmendu ondoren, Paul Urquijoren Gaua filma BBK aretoan proiektatuko da. Euskal mitologian inspiratutako fantasiazko thrillerra, Bilbao Basque Festen egitarauaren parte izango da 3 egunez. Eta haragia. Kulturplanik onenak EITB-ren eskutik.